Oxan Tolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, gaur ez digimaten beste munduko girori dagoenik hemen astelenan. Ez, egunotan gainea mano-manoko partiduk eta izan dizkio, egun handik izan dizkio eta gaur uste lasai izango dugula, baina partidu politik izango dizkio. Aurrenen hemen esan daun partidu hau, eta gero aurren biharren estela hortan etxaniz eta olaizola biharna joatuko eta partidu polipat. Lehen da biziko hontan, lau pelotari gazte, hiru pelotari gazte, veterano batekin nahastuta, anaiarekin nahastuta. Bai, hemen pelotai gazteok lan polititzen nahi dituk, eta beti veterano tarten danen onaek, alkarren kontra ikastekore. Askotan beti izan duit, ez gehiago jokatzeuelako, baina veterano beti tanto eta gehiago usteziek, eta gazteok alkarren kontra jokatzeuen errezago galdu eta errezago egin, eta errezago jokatzen oitzetuk, eta veteranon kontra berriz ikusi teie tantoa sartzeko eta lan gehiago behar dela, eta veterano beti gehiago inberdi pelotan irabazteko, veterano di. Eta, hiru gazte esan dut, baina Goñi lehena ere tartean da, eta hau ere, ez da gazte-gazteetakoa, urte mordoa darama honek profesionaletan, eta debutatu berritzat jo daitekeena, honek ere urte bete luzea darama, baina tira, sukia da hemen gazte-gaztetzat jo daitekeena, apestegiak berak ere urte mordoska darama eta. Eta pilotariak dagoeneko lanean hasteko prest. Nik uste ondotxo berotuta behar dutela denek ere. Hor dituzue apestegiaren datuak, aurtiztarrak 25 urte ditu, metro bat eta 81 zentimetro, 11 kilo. Koxan, atzo erabakiguen buruz-buruko txapelketan final aurrekoetan izango den laugarren pilotariaren izena. Atzo jokatu zelako final aurdenetako azkenengo norgehiagoka, eta pronostikoak bete egin dituen. Arretxeuen favorito garbia, errastiren kontra, eta pronostikoak bete bete zizkian, baina partidua arraro xamarra izan nuen, ez oso ona ere, Arretxe lehen da biziko 3 eta huts aurreratuen errasti, eta haren ondoren bere nagusitasuna erakutsi zian Arretxek, baina gero egin zizkian gauza xelebre batzuk ere. Pixka bat konfiantza hartu zuenean eta puztu zenean gehitxo arrotu ere egin nuen, gogoan diaz behintzat bolea baten bila nola joan zen, normalean inolaz ere egiten ez diren gauzak, gero errastiren pelota ere atera zian, sakea aprobetxatu nahirik, naiz eta berari gero peloteorako eta bat ere komeni ez zitzaion, partidu xelebre antxa izan nuen. Bueno, nahi zitzaiken partidu txarra izan zanik irutxu, Fernando Arretxeie lehen goatzeok eskatzeik, garbizeok. Lehen ondo ikasitakoa, guaine ondo ikendik, defensa ikeragarri zeok, beurtetako hankaze ondo zeok, ondo prepautako mutile, beti bezala, baina besoa moztuta, da normala itxukoi. Besoa moztu intzaiok, urtek denantza pasatzeielako, baina Fernando Arretxe nik uste be pelota aurreneko 15 dutan ondo muituzula, hoi bai, presaka jokatu zintzen gaitan, batipaz airez bile juntzalako, eta pelotatzuna botea jarri behartzulako, eta presakantzen jokatu zin, eta gero biharren parten hori gintzin, momentuaten jokin errastin pelotatea zin, eta pelotarekin ezin zin, ikusi duen ezin zula, eta atzenen nahiko apuro pasatzin, da bukatu zin partu suerte pixki batekin. Baina, bai, gora bera dezentek izan zizkin, baina Arretxe 15 dintzat nik ondo ikusi nin, be mailen ez lehengoa, ondo ikusi nin, geho izan zizkin gora beratzu, baina horrun bai. Ez genian inolaz ere espero partidua nola zioan ikusita, gero estu oso noiek pasatuko zituenik etzian ematen inundik ere, behar bada, berak ere gehitxo arreskatu zian eta gehiegi puztuen seguru asko. Presakagi jogatu zin, netzat, presakagi, eta gero egintzin gainera gaizki pelota, jokinen pelotateatzea, fuerte hauen,
eta beak sakatzeko eta lautik jotzeko goea zala pentsa zin, baina gero ezin ikusi buen ezin zula pelotarekin. Eta Jokin Errasti nik uste atzore bere intzula, berea ondo intzin, belana, esan diu txapelkotetan muga dauzke. Jokin Errastik mano jogatzeko, baina nik uste belana ondo intzula. Nahi iruditzezata gainea beste partiduta baina hobeto jogatu zula gainea atzo, eta nahi ditzezaken partidu txarra irutxo. Dena den, jokatzeko asmorik ez zuen pilotari batentzat. Haze, txapelketa izan den hau, 3 partidu irabazi eta lehen da biziko aldiz. Bueno, goi goraino ez dik iristerik lortu, baina behintzat lehen biziko aldiz 8 honenetan sartu duk Jokin. Bai, hor sartuek, eta Aitorri pasa zaiona, eta Jokinei behai pasa zaiona, aurreko urtetan, partidu bat galtzeko denen, da denoi pasa zaiona. Esate jo partidu ibukatutakon, ez di gehiago batea behar, ez di gehiago jokatu behar, baina nik uste aurten ilusio handi pare eta zei pare eta lan bikain indula. Arratsaldeko 5 eta 5 doa erlojua, eta Inasio Tolosak, Tolosa 3 aterako du lehen biziko sakea. Sake gaiztoa zen, erabat arrimatuetakoa eta ederki atera du Apeztegiak. Sukia. Ederki osatu du Zaldi Bitarrak, eutsi Apeztegiak. Dirua gorri dago, 1000 gorri kantatzen ari dira artekariak. Gora. Goñi lehena atzeratzen saiatu da eta oso gora alde egin dio pilotak. Bat eta huts. Oso gora alde egin dio. Atarra Baiarrari. Inasio Tolosaren sakea. Ezkerraide sartu da, baina gaizki jodu pelota. Eta lehen da biziko berdinketa. Eta urdinek ez dute pelota aldatzeko asmorik, antza denez. Berriz ere ikusiko dugu errepikatuta. Oso gaizki jodu. Beaz txikiarekin Tolosak eta txapapera joan zaio. Goñi. Ez dio eutsi Sukiak. Bi eta bat. Goñi eta Apeztegi aurretik. Atera du Goñik. Atzera orain.
Ongi Apeztegi ezkerrez. Eta Sukiari erori egin zaio. 3-1. Lehen da biziko pilotak ederki gozatu ditu. Aitzol Sukiak, baina bat eta huts aurretik hasi dira gorriak, eta orain 3-1 aurretik urdinak. Eta orain lehen da biziko aldiz, diru ere urdinen alde. 1000 urdin diote artekariek. Goñi. Sake luzea. Aso Sukiak, ongi. Ongi Apeztegia ezkerrez. Tolosa. Eta orain huts. Eskuinez sartu da. Ez dakit ez ote zen ezkerre sartzeko hobea. Toki askorik ere ezki utzi ezkerreko paretak. Eta 4-1. Pasa. Oskar Goñiren bigarren sakea izango da ondorengoa. Sake laburra dau, oso ondo utzi dio Sukiak. Apeztegiak aurrera ezkerrez asko zobeto Josean, eskuinez baina. Bai, aspalditxo da zabilek, berez aladik, ezkerra bikainedik, baina ezkerrez oso ondo jokatzen airek aspalditxon, eskuiz ez hain ondo, gaur bainarte alare galtzeko aukerik ez dira ondik izan, baina baina arte bintza seguro airek, zuzen. Horra arrotzea gehiago kostatzen zaio, frontisa aprobetxatzea, ezkerrez baino. Atzera Goñi. Tolosak 6 erditik erantzun behar izan dio. Aso amezketarrak, Goñi. Txokoan deja da arroegia. Ondo Apeztegia. Sukia, aukerako pelota du. Atzera, eman dio. Goñi, gora. Ez. Bai, goian izan dela esan du epaileak. Goian izan dela esan du epaileak. Ez dira konturatu, pelotariak ez dira konturatu, baina tantoa bukatutzat eman da dago. Hanik oso azkar esan dut goian, han izango zela pentsatu bai dut, garbi. Eta gero txapa hotxik ez dut entzun,
Baina nunbait aurreko epaileak bai. Nunbait aurreko epaileak bai. Askoz argiago izango zela ematen zian, Josen, eskutik irten zaionean. Ala matezin, goien garbi izango zela, eta gero gu besti hotxik gaitu. Txapa ingurun, espari mau jore oso inguru nuen. Baina epaile gala, mandi jo indula, ukitu indula, hotxatea dula. Pelota aldatzeko intentzioetan Tolosa eta Sukia eta aldatu dute. Hau ez da izan dudako pelota hori. Hau garbi ona izan da. Goñi lehenak joduena, askoz aurrera gotik joduena, ura izan da dudakoa. Atera hau Tolosak. Portland saiantzari buruzko komenta egon bat. Eta hortxe ikusten ari zarete Eskubaloiko partidu garrantzitsu horren emaitza. Eta Portland San Antoniok lehen da biziko partiduan alde handia atera zuen eta bigarren honi askoz ere konfiantza gehiagorekin eutsi dio, heldu dio. Eta azkenean Europako txapeldun dugu Portland San Antonio. Bejon daiela nafarrei, zorionak. Bikain hartu dute Bidasoaren lekukoa. 2-4 da hemen markagailua. Eta atzelariak leian. Goñi sartu da orain, oso behartuta, jaso alere Tolosa. Keinu Tolosak, atzera Sukiak. Abestegia. Jaso Tolosak. Sukiak jetxi, atzera Goñi. Atzelariak ondo ari ditu lanean, Josean? Bai, oain arte, bai. Bi atzelari ondo jogatzen seguro. Eta bi aurrelarik oain arte tanto ezin bukatuz. Eta martxo hontan partidu luzeik izango jo.
Pelota ere hortarako zeok, Ba, pelota alaxe zeok. Pelota lurren gutxi biltzeana eta muitza kosta jezaiek. Eta guain arte gauz bukaera politik eta gauz honik ez du ikusi behintzat. 3 eta 4, 4 eta 1 aurreatu dira urdinak, baina gerozti ikusi duen 2 tantuak Gorri. Eztarria bustitzera etorri dira. Tolosa eta Sukia. Eta bien bitartean Goñik txapa bera moztu duen pilota ikusten ari gara. Tolosa. Gora. Apeztegiaren errestoa. Goiko Goltsoira, Launa. Bigarren berdinketa. Sakez tanto bana egin dute aurrelariek. Tolosa. Atzera Apeztegia, goraingoan, bai eskuinez ederki. Goñi. Ezkertzearra, jaso Tolosak. Apeztegia. Atzera Sukiak ongi. Tolosaren gantxoa. Txabal gainera etorri zaio pilota. Etxi Apeztegiak. Eta Tolosak aukerako pelota galdu du. Txapa gainean mozten hasi da, baina txapa bera joan zaio. Atzelariak askoz ere hobeto ari dira bai, aurrelariak baino. Tanto ezin bukatuz eta ezin jarriz ere bai. Beste pilota bat atera nahi du Goñik. Gorriek probatu dute pilota hau. Eta sakea Goñirentzat. Atera du Goñik. Jaso Sukiak.
Ezker zeharra, bildu Tolosak. Arroso behartu eta sartu da Goñi boleaz. Ondo eskatu dio bestegiek. Baldar ibiliek. Eskatu ondo egin dio, baina bai gero oso baldar ibilia movimentuz. Bosna. Lauterdian bote, atera Tolosak. Oso behan hartu pilota. Berak sartzeko asmoa zuen hasieran, gero ikusi du. Berak nahi bezala ez zaiola irten. Azkenengo momentuan Sukiari utzi dio eta honek ez zuen espero. Atera du Goñik. Aso Sukiak, ongi. Atzera Sukiak oso ondo emanez gainera. Tolosa bila, horre ez zaio nahi bezala etorri pilota. Amorrazio zari du Sukia, Bai, gustatzen da izatea, gaur asko gozatzen da, pelota batzuk. Bile jundek. Goñi. Barrun, larri. Orain motz geratu zaio, baina jaso Goñi. Goñik ireki. Sukiak eskatu, baina gero oso berandu erreakzionatu du. Eta orain berari erori zaio azkenean pilota. Eta aldageletara doa. Zazpi eta bost. Urdinak aurretik. Eta Sukia espadrapo gehiago edo ez dakit zer egiteko asmotan aldageletara ezkutatu da. Eta ez dia orain arte tantu askori ikusteko aukera izan Josean. Bi atzela igor nun bai jaituk. Pelotan bateko aldaintzie, baina hori normala, eta baina pelota politie jotzen, gozatzen. Eta ondo haituk, atzelari baina aurrelari gidea ipare. Zain etzeki pelota aurrela hartutakon da, gainetik alduz. Traketxa dituk, bi aurrelarik. Pelota on askoak ere izan dituzte erasorako. Baina ez zin asmatuz bai Oskar Goñi eta bai Inazio Tolosa. Ez da oraindik itzuli Aitzol Sukia aldageletatik.
Azkenengo pilota horrek alde egin dio bezain azkar harako bidea hartu du. Eta orain bai, berriz ere hemen da Zaldibiko atzelaria. Oskar Goñiren sakea. Txokoan utzi. Arrapatu Tolosak. Eutsi Sukiak. Ongi abestegi orain. Txapa gainekoa. Eutsi Tolosak. Sugiak eskatu eta atzera. Tolosa. Zin asmatuz dabil. Zapestegiari, baina jaso. Sukia. Atzera bestegiak, karrotu gabe. Ezker gantxoa Tolosak. Atzera Sukiak. Erki gozatu du orain. Oso dejada arroa Goñik. Eta gero oso behartuta sartu da eta ezinen dabiltza horrelari biak. Oso trakets jokatzen. Zein ez dakila, ide handi paretorituk. 6 eta 7. Nenda bizi bere burua saldu du Goñik. Eta gero oso behartuta sartu. Gainera, atzeladin pelota garbi ezana, beha sartu geho. Bate beharri pare. Eta pelota hona hartzen ene, zein etzekie. Tolosa. Atzera Sukiak, eman dio galanta. Erreboteko zulotik, jaso Apeztegiak. Ondo Sukia, horra aurretik, ederki aprobetxatzen nahi da.
Moztu Tolosak. Jaso Goñi. Erki, Bai. Tolosaren ezker zeharra bildu Goñi. Eta hau erori egin zaio. Pilotaka da latzako ditu tanto hontan, baina apestegiak eutsi egin die denei eta azkenean gazteen abera izan da galdu duena. 8-6. Urdin dago dirua, bi tantuz aurretik direla. Goñi. Gora. Garbi. Eraman du, baina ezker horman gora joan zaio Sugiari. 9-6. Goñi. Eman dio. Orain atzera. Ondo apestegia. Ezkerka da bikaina, zuzen asko ere bai, ezker horman itxasita. Apestegia. Oso ondo Sugia. Atzera Goñi. Bien tartera oso ondo abestegiak, jaso Tolosak. Atzera Goñik. Dejala oso arroa. Keinu Tolosak, atzera Sugiak. Barruan da. Bai, larri. Sugia. Ederki. Jaso abestegiak. Ezker zeharra Tolosak, tanto gogorra da hau. Atzera Goñi.
Txapa gainean, Ormabiak, moztu goñik, jaso Tolosak. Eta azkenean Apeztegiaren eskuinkada txapara, 7 eta 9, tanto hau ondo jokatutakoa izan da, eta pilotaka da ederraskoak ere jotzen ari dira. Tarteka atzelariak, baina gero azkenean edo eurek galdu, edo aurrelariek ere pilota mordoska galdu dute. Eta ondo jokatutako tantoak mordoska, Josean, baina ondo bukatutakorik alerik ez. Alerik ez. Eta bi aurrelarik defensan horrun baitu, baina tantotan anaiak defensan pelota zail asko jasoik eta ondo biliek, hortan ondo biltzen dek, baina dagoni lehena horrun bait defensan. Baina pelota ona harrapatzen den da, tanto bukatzeko harrapatzen den zein etzeki, dela gaizkiten ditu. Atxen alditxo labur bat hartu eta berriz ere lanerako prest lau pilotariak. 7 eta 9 eta Tolosaren sakea. Eraman Apeztegiak. Txapainean moztut. Etxe, pelota izan dan. Eta ontzat, eman digaintzat epailean, ere ontzat ematekoa. Aldein dago pelota izan dek, eskue justu sartu dik, eta efektokin lehen aurretik biru aldi zindik hoi. Eta hain gontan, efektokin horre ero inde pelotoi, eskue sartzeko justu efektokin pelotoi. Eta bai, ona ematen dit bai. Hor txapa gainen bipa eta atea zaiok. Dagoni behidatu ere dik. Hor goñirenak behera egin du gaizki jotako azelako, eta Tolosarenak berriz efektu handia eman diolako. Baina nik uste kainean izan dela Tolosaren hau. Epaile gala mandi behintzat eta horre baliodik. 8 eta 9, berdinketaren bila gorriak. Dirua urdin kantatzen ari dira, baina tanto hau gorriek egingo balute, euren alde jarriko litzateke seguru asko. Atzera sokiak. Ondo. Atzera Apeztegiak. Doktore aide gaur, ezkarrakin, Zartago eharrak ematen da, ezkarrakin eskubikin, Apeztegia ondo aide jogatzen. Oso dejadarroak egiten ari da gaur goñi. Tolosaren gantxoa utseginez, jaso goñik. Ezker zeharra. Eraman Apeztegiak. Ondo utxe diote oraingoan tantoari urdinek. Atzera Apeztegiak. Txapa gainikoa. Kanpoa, ez barru hundek. Bildu Tolosak.
Eta Txost zaboten eta dura, ezin. txost eta tanto. Xukia lasai zegoen, pilota horren zai. Horentxe ikusiko dugu. Ona eta garbia izango zuelakoan, baina begira ze botek las egin duen. Txost eta bertan geratu da, eta ez dio usainik ere hartu zaldi bitarrek. Hamar eta 8. Bederatzinako berdinketarik ez da. Goinik aterako usakea. Partiu gorra iten bai, juk. Ja, 40 minutu. Tanto luze asko. Eta oraindik 10 eta 8 besterik ez. Jake laburra erdikoa, ondo utzi dio Xukia. Bolea Goñik. Keinu orain, atzera bestegiak. Hau emot. Hau ere mot. Pilota horrek gehiago irten behar zuen ondo bidean, baina erdilanak egin dituzte urdinek. 11 eta 8. Eta aldetxo hori ez da beste mundukoa, baina usten ari dira. Bien tartera bestegiak eutxi Tolosak. Atzera Xukiak. Eutxi. Eta gero hori ez da iritsi. Eta urdinak nik ez da izet dejada klase egiten ari diren gaur, baina txapatik 2 metrora izan da, gertuen izan dena. Bederatzi eta 11. Pilota aldatu dute berriz ere, Tolosak eta Xukiak. Amezketako aurrelariaren sakea. Eutxi apestegiak. Gantxoa Tolosak. Ezker zeharra, Aso Goñi. Orain berak ere dejada, baina oso traketxa. Nei pelota gine ezin duen egotzen izan pasatzaien, baina oso gaizkia dituk, Ezin mutxuz pelotan, zein ez dakiela. Traketxa hoa itzea zaileek. Eta orain txapa gainera moztutako pilota hori, Goñik eraman ezin. Zaila da bai, traketxago aritzea.
Atzelariak hor nonbait, partiduari eusten ari dira eta peloteo luze asko jokatzen. Beraiei ere pelota bat edo beste joan zaie, baina ez dago ezer esaterik. Baina aurrelariak oso trakets, erasoan batez ere. Airez ez dute bat ere asmatu, dejadekin ere ez, moztuta ere ez dute bat ere minik egiten. Oso trakets, baina emaitza airean 10-11. Gaizki jodu Tolosak, baina tanto. 11. Eta oraintxe hasiko dira berriz ere artekariak gorri kantatzen. Halaxe da bai, 11 eta dirua gorri berriz ere. Ikus dezagun berriz azkenengo tanto hau. Tolosak sakea atera du, erdi-erdikoa. Atestegiak eraman. Airez sartu da Tolosa. Eta ez du ondo jo, baina eskutik bizi atera zaio eta pasa egin du gaini. Atzera sokiak. Gora. 12 eta 11 partidua berdindu bai, baina aurreratzerik ez dute izan gorriak. Uste dut aurretik bat eta utxean bakarrik izan direla. Berriz ere urdin apostuak. Goñik atera jaso sokia. Oso sake gaiztoa gainea. Atzera Goñik berriz ere. Moztu Tolosak eta bestegiak utz. 12. Etzio gantzematen arrexea, Josean. Ez gantzematen erreza, eta dena pelota bile zabiltzek. Lau pelotarik, ez zabiltzen guztua. Ezin di mugitu pelotik. Eta pelota berri bile zabiltzen, baino lau pelota gantzeko dituk. Eta ez zabiltzen guztua. Ez egin dago tantoa aspaldiko partez, gorriak aurretik. Bina tanto egin dituzte aurrelariek sakez. Tolosa. Ezkarra irea eman dio. Oaintxe eman ziok. Gurutzatu jasori ere Goñi. Atzera orain Tolosa, ondo.
Bila. Zugia gatzera. Eta hor azkenean huts egin du. Lurrera erori zaio pilota. 13. Ongi mugitu pilota Tolosak azken tanto honetan. Baina pilota denak ongi eraman ditu Goñik. Eta azkenean berriz ere airearen bila joan da. Indarra eman nahirik. Gaizki jo eta lurrera erori zaio. Sosukiak eutsi Tolosak, hortan txari da ondoan pelota zailoiei eskerrez eusten. Ezker zeharra Jaso Goñik moztu, Bertan. baina bertan zegoen apeztegia. Atzera Goñik. Deja da apeztegia gau ere. Tokitan egindakoa. Haze pilota jaso duen Zukiak. Ikaragarri zaila. Zer ez itxeko. Bote lasterrean ezin Tolosak 14 eta 13. Ez dakit pilotakadak zenbat izango diren, baina asko honezkero dagoeneko 14 eta 13 eta 557 pilotaka da, Josean, eta ez dugu erresa hainbeste pilotakarekin brillo gutxio ateratzea. Ba, esaiatzen da lanen ditu, baina hoi ez den nahiko izaten partidu on bat ikusteko. Eta partidu on bat ikusteko, polipa ikusteko, aurrelari luzitu behi, eta aurrelari brillu bat ebatziet, eta aurrelari gaur nik etzegit. Lo gaizkin datorri oso traketsa dituk. Aldrebes ari dira, trakets. 14. Ezkerrez irekitzen saiatu da Oskar Goñi, eta zabalera alde egin dio. Eta, ara, Katalejo eta guzti ere bada hemen jendea. Atera Tolosak. Moztu. Eta Goñik kanpora. 15 eta 14 gorriak tanto bat ez aurretik. Dirua ere gorri. Ematen du inork ez duela irabazi nahi.
Hau, sakea da. Eta tanto. Gelditu inde gaina pixka bat, da ezkerpa eta nera basartuek. Sake luze eta indartsua izan da oso. Behar baino gutxixiago tira badio ere abestegiari, gero era bat ezker horman sartu zaio, bai, behira. Hamasei eta malau gorriek izan duten alderik handiena. 1.800 gainetik dirua, 600.000 azpitik. Atera Tolosak. Hau jaso abestegiak. Gainean. Atzera Goñi. Apestegia. Atzera, gozatuz orain. Eutxisukiak. Gainean. Ongi Tolosa. Bildu abestegiak ongi. Goñi. Atzera Goñi. Eutxisukiak. Gaineen, da, ez. Jaso Goñik. Atzera Tolosak, boleaz. Gora abestegiak. Bost eta erditik gora. Leku izailenea. Ez da errex ez, bost eta erditik boleaz jotzen hasita. Gora jotzea, baina alaxe joan zaio. 17 eta 14 kosta zaie aurre hartzea. Gorri gehi, baina orain 3 tanturen aldea. Eta partidua nola doan ikusita, alde handi xamarra. Kontutan hartu beharreko aintzat. Moztu Tolosak. Goñi. Atzera. Pelotoetan suertekin, Zukia. Aurreko tantone txapa, baina bi irun zaizkio, guaingoare bai. Atzera Tolosak. Ezkerrez, harri hartzin, ezkerrez. Sartin Eta ez zaio. iritsi, bai. Ikusten zen preso geratu behar zuela. Eta alaxe geratu da. Ez zin izan du nahi apestegiak. Ezker hormak ez dio gorputza libratzen utzi. Eta 18 garrena gorrientzat, 18 eta 14. Tolosa. Eraman abestegiak. Zugiak atzera, erki.
Ongi apestegia. Haze dejada. Zeus. Dejada mordoa egin du gaur Goñi lehenak. Eta txukunena ere parregarria. Hau kanpora joan zaio. Eta kanpora joan entzaizkionak ere. Nik ez dakit, zei kara klase ekarri duen gaur txapa jotzeko. Baina 2 eta 3 metrora. Eta partidu txarra egiten ari da. Ordu bete eta minutu bat partidu hasi dela. Sukia. Barruan. Tira egin dio desente. Gora. Garbi. Espaldiko partez tantua urdinentzat. 15 eta 19. Eta Goñi eta Apestegia iazde pilota atera ez dakitela. Aldatze erabaki dute, baina zerbait egiteagatik iruditu zait. Goñi. Ezker zeharra, eutxi Tolosak. Ezkia pelota erra utzi. Tolosa. Gora. Hau ere gora, azken bi pilotak gora joan zaizkio Sukiari. 16 eta 19. Aurrez beste zenbait pilotatan suertea ere izan du, baina azken bi tantoetan izan duena kontra. Goñi gatera. Jaso Sukiak. Atzera Apestegiak ezkerrez oso ongi. Eutxi Tolosak, Apestegia.
Tolosa. Atzera. Ezker gantxoa barruan. Eskuin bolea. Atzera bestegiak, ongi. Zazpion pilotakagatik gora dagoeneko. Tolosa. Txokoan deja da, Igerri egin dio abestegiak zabalean berak deja da. Aso Tolosak. Ezer etziokin. Eta saiatzen, pelota honekin ezin die. Pelota hue oso bajuek. Gutxi biltze lurren, eta ez zinen zebiltzek, ezin muitu pelotik. Oskorra edu pelotak. Eta... Aitu lanen da saiatzen baino, ez zinen zebiltzek. Eutsi Tolosak. Atzera goinik. Hau, gelditu txekia, Ia, Txapa gainekoa, ia aurrea bota egiten di, Josean. bai. Hau asko bilita, gaina ia pasa hundiatu da pelota hau eta ia erabak egitzen dek. Aurrea botea, bai. Hausitatze egiten zotean gaina pelota hau. Bai, hotza ere oso xelebrea teatzen duia. Bai, hau pelota hau ez da normal. Hausita, eta epaile gehitu azin due. Epaileak gelditu arazi egin du, tantoa. Pelota hausita dalako. Pelota hausita da Etzeki olako. behin ikusi oteten. Neuker eskuz behintzat, nik dakiela ez. Ni neuk oroitzen sekula horrelako ikusi duanik eskuz behintzat. Gainerako espezialitateetan, bai, baina eskuz, enaiz oroitzen. Eta partidu xelebre honetan, hauxe ere behar genuen. Hortxe duzue, beira. Bai, lehertu ez dakit, barrutik lehertu ote den, baina behintzat larrua, hauxe da pilota larrutzea. Larrutu eta utzi dute. Ba, tira. Beste pilota bat atera beharko dute. Berri horrean. Eta besteak ere deixente gastatuta honezkero. Hasieran ere ez ziren asko ibiltzen eta orain pentsa eman ere hasiera baino gutxiago ematen dieten oski pilotariek. Partidu hasi denetik ordu bete eta 8 minutu jokoaren iraupena 38 minutu terdi. Eta oraindik ere azken txanpa luzea falta. Goñiren sakea. Atzera Goñik. Aso nola baizokiak, ormabiak, eta tanto, tira, bat behintzat egin du. Bat behintzat egin du Goñik, baina nik uste bakarra izan dela, Amazazpita emeretzi, eta oraindik airean, Josean. Ba, partiu airean, zeok eta lauek enek hau da zerek. Eta hemen egozin gauz pasaleikek. Zinen nola haitu hien pelotakin da ezin goztatu eta doble behartuta haitu tiok eta Iazek laueke pelota muitzeztuela. Jaso Sukiak.
Abestegia. Atzera, ongi. Tolosa indarka eta txabapera. 18 eta 19. Eta ez dakit zer pasa behar duen. Goñiren sakea. Txarraek, zukiantzat. 19 sakez Goñik egin duen hirugarrena, beste horren beste egin ditu Tolosak. Goñi gaztera, jaso zukiak. Nahiko indik. Tolosa. Batzauka bat zuloa baine, ez di bate asmatu anaieke pelota izatzen, gurutzatzen. Preso arrabuz batzaukean. Ezker zeharra Goñik. Horrein ez du ez zer egin. Goxo gehitza jundek, petxazan nola gehitu duen, noa. Atzera Tolosak. Oantxe pixka demantziok. Gantxoa Tolosak. Eraman Goñik. Atzera sukiak. Eutsi apeztegiak. Bila berriz ere Tolosa. Beste gantxo bat. Eraman Goñik. Txoko handeja da. Arrapatu apeztegiak. Horrengoan oso ongi mugitu pilota baina. Eskuin boleaz Ormabiak. Deja da. Sukiak. Eutsi. Oantxe haitu partiduko tanto ipolitena jogatzen. Dudari gabe. Tolosa. Atzera. Txarrera jundek gara itxarren. Azze pilota jaso duen. Hortan txe, defensan ondo nahi dituk bige. Atzera Goñik kanpora. Ze aukerak. Izaten nahi den bi aurrelarik, ala ondo mutu joain kontan pelota. Bige, anaiak pelota medio ondiko amandizkik lehen pelota muiture bai, big defensan ondo onditu baino, tanto bukatzeko gara egin, intentziokin zabalea botaik, zabalea bota nahizin. Hor atzea joz, zabalea, irikiz, baino, intentziokin, baino, oso traketxo baina, zabalea. Pelota oso zaila jaso izki, alkarri. Tolosa hortxez degoen txokoan, Sukia ere txoko aldean. Eta irekitzen saiatu da atzera joz, baina gehiegi ireki. 20 eta 19 berriz ere bi tantoz aurretik.
tantu batez aurretik. Gorriak, Tolosa eta Sukia, eta partidua bukatu ezinik. Ordu eta laurden, hasi direnetik. Zortzieunda amabi bilotaka da. Abestegiak 232, Sukiak 218. Tolosa 188 eta Goñi lehenak 164. Ignacio Tolosaren sakea. Oantxe, velozia ez dute amantziok. Eskuin bolea, eta tanto, tira. Hau tanto polita izan da. Ezker gantxoa bizi, eta gero eskuin bolearekin ere behartu egin du Apeztegia. 21-19. Baina, dituko ondora jokatzen, atzereko tantontan. Dudarik gabe. Tantotan. Horra aurretik tanto politik izan ditu, gorrak eta ondo jokatu dago behintzat. Saiatuta lanen, baina, gorti alde hortatik ezerretzen usateik. Ez hoixe. Alegina jarri dute, baina asmatu ezin. Emantziok, Sukiak, bai. Apeztegiak bai. Pelota nundi atera dute, bexean. Hau askoz ere gutxiago ibilitakoa da ematen dik, ez? Bai, ala ematen dik. Gaineen, oie. Barrun, oie. Apeztegiak eutxi. Atzera Tolosaek. Moztu amezketarrak, jaso Goñik, Sukia. Ez da hogaizki, jaso Apeztegiak, ez da iritsi. Ez. 22-19, eta ino, Josean, azze poz hartu izango duten pilotariek, baita galdu dutenek ere, 22 iritsi direlako. Denak bukatzeko gokin zela, pasarik iragarriatu eta pena izan dut, bi atzela ondo jokatu ie. Sukiak pelotaga bikaino goizki eta pena izan dek, aurrela egeixo asmoatzea tanto bukatzen. Eta estadistiketan badakigu zer agertuko litzateken errepaso bat emango bagenie. Egindako tantua bintzat oso gutxi. Gaur trakets jokatu bai dute. Pilotakara asko bai, 800 ikora mordoska azkenean, baina gainontzean aparteko komentariorik merezi ez duen partidua. Saiatu, hori bai, hori ez da bukatzerik, ikaragarri saiatu dira. Eta partiduak luze jodu, ordu bete eta 20 minutu, eta benetako jokuaren iraupena ere ez da edozein moduzkoa izan, gerosiago aipatuko izuegu hori. Baina partiduak hain luze joduen ez pentsatzen dut gure lankideak irrikaz egongo direla zenbait berri guri helarazteko. Aurrez,
iragarkientzat tartetxo bat. Gero arte.